hementxe gode, Mari Josetani, bilok lanian hasitzeko prest, sukalde politonetan, ez da? Alaia, benetan, bai. Eguzkitzua momentu honetan, baitare, eta hazingo, gea. Bai. Esan dezu, gaurko platerak izena duela? Barazkiak ongo eta foaz. Hori da. Osagaiak esango dizkizuet. Azalorea, brokolia, ilarrak, azenarioa, galizain zuriak, lekak eta espinakak. Baratxuria, atearen gibela, ontxoak eta orde espikoa. Lehenago mingus danak berdurek aparte egozikus honetan. Banaka egoziko ditugu, oso ondo. Ure irakiten... Bale, eta botakotzku gatza putxu Gatza putxu batanari. Bai. Putxu bet. Bale. Holan. Bai. Eta minguz, bueno, nekin goteze honek. Lekak, eta nik adibidez, brokolia. Brekoli. Bai. Banaka, gero goxua gelditzen da, baina banaka egozi behar da, eta bueno, berak ematen du lan pixkat. Bai, emoten dugu... Bai, baina bueno, gero goxua gelditzen da, eta gaur badugu denbora. Hori. Ura irakiten danean, botako diogu, ez da? Bai. Ez lehenago. Jose, katxi jatetxean, momentu honetan hau banaka egozten nahi geha, baina hau lazai zaudetenetan ondo. Bai. Bestela zuek goituta zaudete eskontza hondiak ematen. Bai. Hori da. Kapazia hondiko eskontza. Komunioak, despedidek, bai. banketa. Eskontzak adibidez 250 baldin ere kabitu iten duzuen etxian. Bai. Ez da lepul makala, Bai. Handizen. Handizen adibidez eskontza zenbateko izan da? 280. 80, Bai. Eta? Hola ondo. Hori. Astegunean eukitzen duzue, eguneko menua eta horrela jatetxean? Bai. Jaieguna noiz? Jaieguna astelena. Astelenetan Egun jai. osoa. Badakizue katxi jatetxea astelenetan itxitan. Urte guztian zehar astelena, ez barin bada festibiotek atzen. Hori da. Bai, o bispera de fiesta. Hori. Bueno, honekin guzame. Bai. Eta hemen adibidez espinaka sartu guz. Bai. Eta oporrak noiz? Ba, eneron. Eneruan? Bai. Berehala? Ze ondo? Eta oporreta jongo zea, Benidorrea, onunen baita... Kanarias, da? Kanarias aguten zea? Claro. No, kolore pixka hartu eta antxainak pizten den da. Ze ondo, ze ondo. Antxaitzeko zut? Bai. Eta holan joangoa da, berdure guztizek egozten. Habek, azenari honela nahi dezu ebakitzia. Bai, neuke beikot. Zuk, bale, hemen dituzu zurituta. Gari zein zuriak ere zuritu, ezta? Bai. Atzeko pixkat kenduko diotatzeko... Bai, zegoriko gorra zekin da. Hori da, zogorra. Hola, zuritu. Kasu honetan aukeratu dituzu 6-7 gauza, ez da, barazki? Bai. Bai, aukeratzen dituzu garaian, 6-7 gauza horrela, ez da? Bai, holan. Bueno, brekoli, listo. Hau ere listo. Bai. Hau jasoko da, listo. Jarrak epiniko ditut hemen. Eta hemen irakiten duenean, sartuko ditut gari zein zuriak. Bai. Bale, baina Jose, nik usten dut hau listo. Bai. Bale. Jarretirenku, hori. Txen jarri. Ya está. Bale. Eta ben falta du, zanahoria. Hori da, baita eran eixo eta. Eta bueno, ya dekuz berdure danak. Hartu, prest. Eta oinen guzna da ongoak saltieu. Bai, hau kenduko izut. Bai. Eta foa. Bale, orduan, txenbi paela, bat foantzako, bestia ontsuentzako. Bale. Bale. Bale.
Ongoak Bila emin martxan, guzame. bai. Bai, Zune zuntokian, eta hori da. hori japurtxu be. Bai. Eta gero errefritu pixkat ipiniko dugu. Bai. Vale. Paratxuriak txikitzia nahi? Bai, ero ongoa, Ongoak lamineu, zatiko, eta laminatu. nike foa marketan joango naz. Bai. Amen. Hori da. Botakotze gatz apurtxu be. Eta gero engotzeko, hola. Bai, geratzen nahi da. Hauek salteatu horrela. Bai, Neurri honetan ondo? bai, Vale. ikusi dizla ongoa Ikusi. dauela. Hori da, bai. Ezta? Hori da, ala da. Iruango dala. Bai, pixka salteatzeko indar pixka gehiago emango diot. Eta barrura. Pixka kotzatzea, baina ba. Egiten dituko indarra, Bai. jarriko diot. Bai, honen martxan da, saber oine fua botateko geldikuteko dorre behin je. Bai, pixka porteo jarriko dizut, Berala martxan, bai, hasi da. Bai. Eta gero ganetik botako zuku refrito txu, bete, ezke, inulez egozia hori jo bari, Bai. oine akabuen ingotzuku refrito bat. Garbi egozi ditugulako olio gabe eta ezer gabe. Ez ebe barik. Hori da. Askotan leheno esan duguna ezkontzetan da horrela, galdetu behar izaten da, 250 ematen dituzuen bezala, o 200 baldin bada, o 100 baldin badia ere ezkontzak, beti galdetu egin behar. Eta norbait dago aztero, ezta? Bai, Bai. eo alergiko Bai. al marisco, Bai. o a la Gero eta leche, gehiago, mesniri, bueno, asko. Bueno, hau, hori Kolore polita jakasi, hartu du, Bai, bai, nik gauztu den doreta. listo. Bai. Hemen berton gero ingotzeku Refritua, refrito bat, bai. vale, ondo. Vale. Hau beurideku biztute zue? Bai, indarrien dakazu. Hori azken momentuan gainetikan. Bai, horretik itziko berotuten hori Vale. joa, eta demintrazen plate Bai, hori azkar berotuko da, eta demintraz jarri zazu hau, Bai, zituen hartzen du hartu indarra. gote Bai, kutsara bat, eta tenedora. urratu, hementxen. Hementxen ipini, Bai. hementxen platera. Bueno, más o menos holan txidoa, dana Bai, hemen banaka, dauena, banaka. bai, aldarri batan. Gero nik etzien, einketzetena da, kartonel garniketi panai batetik, kazen pan de centeno, Bai. eta kala nik etzete pan de centeno, Mhm. eta bagan nini minketzet igual batzutan pernille, Bai. patute, ero... Pernille, apurtxu urdai bete azpikoa. Urdi azpikoa. Zuen inguruan pernile izaten da. Pernille. Bai. Bueno, Bai, hori da, ondo. Bagoaz. Bai, hori ikaziet, zerratik gertatu izan zait, jatetxian nota hartzen daula eta pernile. Eta bai, kartan ez da pernileik. Horrez, ja. Holan, dena. Espinakak, euskeraz, zehazerba. Hori da. Ja, guk Lehen esan espinakak dut honi espinaka, egiten zugu, baina- bueno, ezta? Bai, izan behar da, zehazerba dela euskeraz. Vale, oin Guztiak hemen ditugu? Bai. oin hemen gotzekuz ongoa. Ongoak. Politina, hola. Bai. Politenak aukeratu behar ditugu. Hori. Badakizuteo, Eta oin. gure aukera dela baita ere interneten gaudela, eta bertan argazkia ateratzen da. Plateraren osagaiekin, nola egiten den, eta argazkia. Eta argazki hortako, guk zatiri politenak ipintzen ditugu. Vale, oinen botakotzuko Bai. refrito txue, Hori da. eta hemen gotzeko doi azpikoa. Fina. Eta ondo apainduta, platera. Bai, eta oin jentie motozolez apurtxu ezagoen bideuela, ez da? Bada plato bat ondo horteten duena. Hori. Además, oin ez da guztetan
jentik horizo asko eta apurtxu Eskapi. betuna, Bai, pixkat, bai. botatxu pizka bat, Bai. eta Eta nahiko. bai, baina fuari bai batukotzeko un poquito de sal maldo. Hala? Eskata gatza. Hala hitzen dagoen, eskata gatza. Eskata gatza. Eskama, Eskama. hori da. Pixkanak ikasten, hola gure hitz berriak ikasten. Astero bat beste badugu, bai? Bueno, hola antzik apurtxu bete. Bizi-bizia. Bai, asko... Gehiegi bestu gabe, hori da. Eta listo. Amaitute. Eta listo, bek esan duen bezala, Mariagozek esan duen bezala, listo. Zenbat osagaiekin, olako plater eder bat. Gure xifaren azken ukitu ezan, eta berehala daztatuko dut, ez dakit nondik hasi, baina berehala nator. Barazkiak banan-banan egozi, ura eta gatzarekin. Ategi bel zati bat, buelta eta buelta, zartailean. Ontxoak zatitu eta salteatu. Urdai espikoa eta baratxuri frigituarekin apaindu. Tastatzeko prest, hau dekau arazoa, ez dakit nondik hasi, dana gustatzen zaizkit. Stan danak ez dakit, tastatu ez tastatu. Hasiko naiz lekakin. Ze puntu ona. Soinu eta guzti horren nahi al dente daudela. Milar bat. Ategi bela. Nastuko dut urdai espiko pixketekin. Eta jarriko diot lekazati bat. Eta guztia, barrura. Eta nola ez, ontsu ekarrizko ontsu osati bat ere bai. Ontsua, adibidez, azanarioekin. Barazki festa, ontsu eta ate eta ordai espikoarekin espeziala. Galanta platera, zein baino hobiak barazkiak. Gaurko hasiera, benetan, naturala. Ezta? Bai. Ondo prestatu duzu eta baita apaindu ere.